Etxe Plaza naiz, Eibartarra, 25 urte ditut. Administrazio eta finantza bukatuta ero, 2 urte egon izan bekaria bezala lanian, eta nire ikasketa gehitzeko edo aukera gehiago eukiteko, eban Niko Ibarren nazioarteko merkataritza. Ikusi dituan asignaturak izan dira administrazio eta finantza bezala, baina ja nazioartera gehiago behira. Adibidez, ordainketa metodoak, marketing internazionala, garraioak, produktuen almazenajea, ingles teknikoa, egunero enpresa baten behar dituzun gauzak. Praktikak egin nituen Elgoibarko enpresa baten, Rodisa enpresan, gero beste departamentu batzutan ere egon nintzen. Esperantzak lana bilatzeko ez, baina nik ez nuen uste, hain erraz aurkituko nuenik lana. Gainera, eguniko ikastetxetik ere entrevista pila baterako deitu eate, lagundu izan diate lana bilatzeko orduan. Gainera, deitu eitxeste, igual, deitetzu eta lanean zauzen eus egiten, zenbaterako kontratua dakasun, esaten bai oso 6 hilabeterako, 6 hilabete horre pasata gero, berriz deitzen dizute. Eta nire pelan ere nazioarteko merkataritza ikasi nuen, 6-7 mutil egon zine ikasten, da aripesto euki arazorik gaur egunin lanian dauz. Batxillerko neska mutilei izango nioke animatzeko lanbide heziketa egitera. Niri esperientza moduan oso ondo joan zait. Aukera gehiago dituzu lana bilatzeko orduan, praktikakin, enpresa virtualakin eta lanerako ondo prestatzen zaitu. Lanbide heziketari esker gaur egunean nahi dudana eta gustatzen zaidana egiten nago. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.